kuadrilla urdinean momentuz 5 lagun. 6. bat ere eseri beharko dugu, Irantzu. Eta gainera ja badaukagu 6. hori. Ze gaur saioa bukatzerako kuadrilla urdinean 6 lagun izango dira. Eta 6. gainera seguro zeresana emango duela eta desente gainera. Txurru. Asko. Asko. Bai, nik esan betzetan inbeste joko mongo sabenik, baina azkenian ikusia... Bai ez da... Ondo pasako dugu. Ondo pasako dugu. Ikus ezagun, zeitxura. Osea, que jarraitzaile fina zea, ez? Bai. Ondo. Gupentatu genuen mutil bat izango zala, tio. Eta derrenten eska eta saltza hemen. Osea, que ez diot ikusi, porque ni beste gizon batekin baina etorren esenean ikusi jot. Hombre. Ese guapo, Zuza, mengua. Bai, kontxuka. Txurru eta Aitor guapak diala. Baina lehenengo Aitor eta gero Txurru. Osea, gaina puntuatzen da guzti. Barkatu baina altzean jarri guriak diala. Hori da. Txurrukin! Alorito. Fuerte jarrekoa. Bai, nik hain zuzena izatea 0 minutik ezakit, ez da asko gustatzen. Bueno, esan du, guapona naizea, baina, bueno, eskertzea, zolako alaguoko eskertzea, baina, bueno, sin más. Naomi eta Enarana artean nik uste dut bere komentarioak alerta puntu bat piztu dutela. Ping, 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 ping. Kontuz, Aitor? Boa, leire, hemen liatukoa bat, tio. Honek ez tanda ginen du, ez? Buah, txabal dio Txurru. Joango gara gauz aklaratzen, joango gara hori guztia ikusten. Ze orain, esango dizuet gure gutarrak, Plentzian ibili direla asteburu honetan paseoan. Eta Plentziako jendearekin, zenbat argazki, zenbat sinadura, inkluso bakarren batzuk telefonoa ere eman berri izan zuten. Ez dizuet kontatuko, hobeto ikusi. La noble villa de Plencia. Bueno, ze, joanen gara jendea ezagutzera? Egun bat ikusi nuen Rubio hori uste dut. Txurru! Famosini! Lagutarrak! Baki, ez dakizu zein gehan? Lagutarrak saioa. Bai, bakudea. Oso lagundu! Astreetik ostegunetara. Behatzean aldena. ETV baten. Gutarrak. Bira, hor jendea dago. Gutarreko basari. Bai, pertsona nahi. Bai, baja, venga, txuka. Aixo nara, huixo tio. Atxuko programa. Jo, ese guapo, Zuza, mengua. Bai, kontxuka. Aixo Aitor. Horra gustu bat dituzu? Bai, pila bat, nola izena honek? Brilo. Brilo. Bai, enara eta zuriba, bueno. Ba, nire Aitor gustatzen zait. Nahiko txunga, kasu, ja, Oi, taska. Lapurtizkio zubi muixu ja? Bai, beste bi ez. Emango dira zu telefonoa, mesedez. Ez toke telefonoik hemen. Daukazu, baina zenbakia bakizu eta. Eskatu Enara! Espabila. Alre bezintazu, eskatuzuk beria eta zutaukin. Nahi bat zu deitu. Hauei, papel bat hortik! Osea, que jarraitzaile fina zea, ez? Bai. Bueno, hemen daukazu. Egia izango, ez? Bai, eta espero dut deitzea, Eta izena, zure izena nola da? Maite. Maite, yo no te olvido. Argazki bat, ez? Nahi duzu selfie egitea, bai? Bai, selfie, nitxarra nahi. Selfie. Oi. Zenbat jarraitzaileekin, zenbat fan dauzkazuen, horrela gustu ematen du, Hala ere, ezagutu nahi duzu lehiakide berria?
bada ezpada ere jarri segurtasun uala, ze badator. Kaixo, Maite Pascual naiz, Gasteiztarra, 20 urte dauzkat eta programan nator keina sartzera. Esperientzia berria bizitzea nator, baino hala ere maite maitek. Aitor Mazabal gustuko dut, hala ere txurro ez dago bat ere gaizki. Kontuz nirekin neskak. Orduan, asuntoa errepasatzeko, 20 urte dauzka. Gasteiztarra da, farmazia ikasten ari da, igeri egiteak gustatzen zaio eta oso buru gogorra omen da. Eta gainera, noski, Euskal Herriko kuadrillarik jatorrenean egon nahiko luke. Maite Pascual Barrura! Bueno, lehiakide berria, Maite. Bai. Zer moduz? Ondo, bai. Ondo, lasai zatoz edo... Bueno, pixkat. Sorpresa ederra hartu zuten edo sorpresa ederra eman zenien hauei, ez da? Ez zuten espero. Ez zuten pentsatuko. Baina ala, izan zen. Bai. Zen Maite da 12. gutarra. Claro, hemen kuadrilla urdinean bat falta genuen. Eta Maite da 12. gutarra. Orain mesedez, begiratu, play attention please, ze arpegi jartzen duten batez ere taldeko neskek, Maite gutar berria dela enteratzen dira. Ez naizela zuen fan bat. Zarela 12. arpekidea. Aupa! Ningún presión izan da, pizkat. Eta nor zara zu edo... Maite, Gasteiztarra nahi, eta 20 urte dauzkat. Bueno, txakurrakin etortzeko zuretzat inportate izango, no, txakurra? Bai, berakin bizi naiz bakarrik, eta txakurrakin. Bai, kalean aurkitu nuen, eta etxera eraman nuen, gurasoek zuten nahi, eta orduan, bilatu nuen lana, hosteleritzan, eta berakin nintzen bizitzera. Baina hori izan zen arrazoia. Osa, juntzinen zure, beste etxe batea bizitzea, zure guraso gutzitu duzun. Bai, alokatu egin dut. Txakurrekin eta batik. Bai. Oso jatorra. Momentuz, bai. Pinta honaka. Maite gogotxu ikusiot, berbat hola niteko esteko lotxarik. Osea, nita bera nire karakteragatik, ez dakit izateko eragatik, ez dugu txokauko dugu asko. Eta uste dut, ondo eramango naizela beraiekin ez. Txakurrere bai sartu behar da? Bueno, uste bai dute. Zinazu pixka dugitzen, txakurra? Bai. Eske nahi txakurrek egia esan ez ezkit asko gustatzen. Ez den nahi albergea sartzea, osea, txakurretzen sartzea baldin bada, pues, ni puta grazia. Eta mutiletatik zein da guapoena iruditzen zaizuna? Aitor, noski. Aitor, eta bigarren guapoena? Txurru, gal. Txurrukin? Alori. Eta Maite, benetan esan dezu Aitorrena? Galdera bat, oza? Hori da, eta jakin behar da. Kontuz ibili hemen, Kontuz. Aitor? Grabatu enoen arpegia. Sartu da fuerte, Oi, bai. Oso fuerte esa... Gehiagin, igual. Ja, bai. Kontuz. Ba, buentxe zautu berri eta oso neska iriki jamatu, oso neska jatorra. Bere txakurrare erakutsi gut, oso xalatu da. Fuerte jarrikoa. Ze talderekin uste duzu moldatuko zaila hauekin? Ez dakit, baina gara arrosakin bai. Oso posik nago, talde urdinean egonda, naiz eta hasieran nahiago nun larrosan egotea ez. Zuk uste zu Aitortanekin ondo eran bartzela? Nik uste dut baietz. Bai, ez? Bai. Nara, espabilatu, tío, osea... Boa, leire, hemen liatukoa bat, tío. Honek ez tanda ginen du, ez? Hemen liatukoa bat, bildurra eta dena matei, tío. Jo, zau paleskak! Bueno, gauzak aklaratzen edo joateko. Zure txakurrak izena du? Milo. Zu txakurra hartu zenuen behin, kalean? Bai, kalean. Etxean etzi zuten txakur hori edukitzen uzten? Bai. Aukeran eman zizuten gurasoek edo txakurra edogu? Eta zuk ospa egintzen duen? Hori, bai. Harreman ona izango duzu txakurrarekin? Noski. Gaur ez datorri, claro. Ez datorri.
Bueno, ikusi dugu, irudietan ikusi dugu, baina zu kontatuta ze sensazio? Lehendabiziko momentu horietan denak aurrean, da. Ondo, ez dakit bai. Harrera hona egin zizuten? Bai, printzipioz bai. Santzen nuen igual aukeran talde arroxa. Bai. Toko zenukela ezta. Baina guk utxunea hor daukagu talde urdinean. Ja. Ez Zeriko importa, zara, bai, bai. zure taldeko... Eskerrik asko. Eskerrik asko, Maite. Opa Maite. Maite, Amaian akor, Bueno, Maite. nik gustora nago, ze, bueno, etorri behar izan du Maite, enarak esateko, Aitor, nirea da. Osea, Hoxe da. basan garaia, enara, zeolako esateko. Bai. Eta gero ja... Eta gero, Maite ondo. Bai. Bai, gustatu Zure arrora indikan, baina gustatu zait. Hemen gauzak benetan argi eta egitan esaten dituena normalean irantzu izaten da. Enara, orain zuri esatuko dizut. Benetan. Ze sentitu zenuen zure barruan? Panorama hori ikusita bera. Ba, pixka mala hostia bai, baina, a ber, sin más. Venga, Aitor, ateraiok. Mala hostia eta zer. Baina esan, etzi? A ber, sin más, ba, eske iritsi izan eta hasi izan esaten, ba, Aitorri zenbaki eskatzen ez dakiz eta, ba, pixkat joitu intziten, egia esan. Baina, bueno. Naomi, zu igual mutil berri baten zai egongo zinen? Esan nahi, a ber, ez gaizki ulertu. Orain bita lau zaudetelako, ez da? Bai, nik ez neban espero neska. Danok espero Bai, bai. mutil bat, bai. Danok. Baina, Maite, azaldu, aizue. Bai. Orain beste gauza bat esango dizuet. Eta behiratu ondo, Ze txarra den geloskortasuna. Bai, baja, venga, txuka. Aixo enara, Osa, nik lehenengo impresioa ikusi duten nian, en plan de, ¿qué haces? ¿Qué haces? Nei hasian ondo, Jo, aixo guapo, Bueno, salta zitzaiten nahi. Bai, enara eta zuri, ba, bueno. Ba, nire Aitor gustatzen zait. Ematen du esaten dula nei joitzeagatik. Ainarak hau zabalik ditu ginda. Piskat, da onde ba ez da edo horrelako modukoa, kontuz. Eta Naomi hor gelito da, ikusi dut nire alboan, horrela begiratzen. Ze basartu barrak hoi esanez. Aitorekin ez dut marlo eta ezakizte da txorakerik. Naomi, enara, bueno... Txurru eta Aitor guapol diala. Baina lehenengo Aitor eta gero txurru. Osea, gaina puntuatzen da guzti. Barkatu baina altzean jarri gubiak dira. Hori da. Ala kola. Asire kola, bale? Alegia atzean jartzeko. Ikusi zuen zelako aurpegisa jarri zituzten, Enarak eta Naomi. Bai, Aitor, gustora, zu ondo. Buah.